Foru Aldundiaren laguntzarekin. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Trafikoari begira, kontuan izan, AP8an berri zen errei mosketak egingo dituzte Gipuzkoarako noranzkoan hilaren 8tik 13 gaueko 9 goizeko 6 arte. A8an, Basaurin Kantabriarako noranzkoan dagoen irteera adarra itxiko dute, baita hilaren 8tik 13 ere gaueko 10 goizeko 6 arte. Gainera, behi hogeta 12-15 errepidean Busturian erreiak moztuta jarraituko dute, abenduaren 20 arte goizeko 8 arratsaldeko 6 arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. Ireki ditu ateak 59. Durangoko azokak, abenduaren 8 arte letraz, irudiz, doinuz, keinuz, besarkadaz, irriz eta elkarrizketaz beteko ditu landako eta kulturaren plazaren gainerako espazio guztiak. Urtero bezala 2024an ere ikasle goizarekin ekin dio euskal literatura eta musikaren ekimen honek. Gaztetxoenek honetako erregaluak aukeratzeko edota euren artista gustokoenak ezagutzeko aprobetxatu dute. Ekitaldiz beteriko 4 egun dira aurretik landako gunean. Frantzian, kargutik kendu dute Michel Barnier lehen ministroa, aurrera irten zen atzo Parisko Asamblada Nazionalean Fronte Popular berriak aurkezturiko zentsura mozioa. Guztira, aldeko 311 bozka lortu zituen mozioak Marine Le Pen ultraeskuindarraren alderdiarenak barne. Egoera honek agertoki politiko zaurgarria sortu du ezinbestekoan Frantzian eta Emmanuel Macron presidenteak lehen ministro berri bat topatu beharko du. Goizean batzartu da Barnier Macronekin eta bere dimisioa aurkeztu dio. Jardunean arituko da gobernu berria osatu bitartean. Abenduan zehar aurreikusten den mobilizazio soka luzeari lehen kate begia eman diote funtzio publikoko langile gaur abenduaren 5ean deitutako grebaren bidez. Michel Barnier lehen ministroak dimisioa ematera behartua izan aurretik deitua zen, hain zuzen ere bere politikak salatzeko helburua zuen protesta eguna. Barnierrek aurkeztutako 2025ko aurrekontu egitasmoak funtzio publikoan 1.200 milioi euro murriztea aurre ikusten du. Intersindikalak bere aldetik kontrako norabidean doazen neurriak galdetzen ditu. Moriarty Produkzioak ekoiztetxeak Aitor Arregi, Jon Garaño eta Jose Mari Goenaga zinemagileek osatutakoak jasoko du 2025ko urrezko danborra. Handia, La Trinchera Infinita eta Loreak film sarituen egile dira Arregi, Garaño eta Goenaga eta karteldegian dute oraindik euren azken lana, Marko deiturikoa. Urte hasieran estrenatu zuten arrakasta handiz euren lehen telesaila izan dena Cristobal Valenciaga Getariko jostun ezagunaren bizitzari buruzkoa. Gabon ikusentzule, goizeko 10:30 ireki eta arratsaldeko 8etan itxi ditu ateak Durangoko azokaren 59. edizioak. Ia 1000 nobedade, 100 sortzaile bertatik bertara, 1000 disko, liburu, film, dizkari eta 200 jarduera baino gehiago aurkituko dituzte gaur eta igandera bitartean bertaratzen direnek aurten topagunearen 59. edizioan. Ikus dezagun azokaren hasiera ikasle goiza.
naiz institutuarekin egiteko galdetegi bat eta ikusteko postuak. Etorri eskolatik, Durangoko azoka ikustea. Herri gara klasigaz eta liburuak erosteko edo diska bat. Ez gaur klasearekin etorri gara ona eta proiektu batekin behar dugu. Gure abeslari gustokoenak ikustera txapelpun. Euskarazko liburuak ikusi alizateko eta baten bat gustoko izan ez gero erosteko. Gauzak erostera eta lan bat egitera. Ikusteko, irakurtzeko pizkatxo bat, jendea ezagutzera. Apurrat azoka ezagutzera eta hori. Nik tailer bat zeman behar dut eta erosketa pizka bat egitera. Nik lagundu dut Durangora eta itzuli bat egitera eta erosketa batzu egitera hori da. Ikastolarekin gatoz Durangora, ikustera ia zenbat jente dauen eta abeslariak ikustera. Gustoko ditugun artistak ikustera eta haiekin hitz egitera. Peio erreparazen firma lortzeko. Peio ikustea. Hau sustatzeko, euskara sustatzeko eta euskara gehiago ikustea hemendik. Gatera gauzak ikusi eta nahi badago liburuak erosi. Ikusi dugu kantante famatu asko eta ondo gaude pasatzen egiten. Kainakakin atea dugu. Ez dakit hemen dagoen Joseba Sarrien handia. Entol Sarmento. Gure artean lagunekin. Poltsa bat erosi dugu. Odin ez dakigu da, itzentzako eta emantzako Parise bilatzen etorri gara. Oso garestia dena hemen. Bai. Oso oraindik ez dugu erosi, orain etorri garelako, oso goiz da oraindik. Oraindik ez ikusten ari gara. Dut ja liburu bat. Dakate nahi dute erosi diska bat, dagati gurena edo. Albina Stardusteren albuma, zer gehiago Jule Goikoetxearen liburua, Zelin Munolekatea duen frantzesezko kalko okerren liburua, eta ez dakit, zer gehiago erosi dut. Nik momentuko ez dut deus erosi, itzuli bat egiten ari niz, eta ileja animatzen hasiko delarik erosketak eginen ditut. Segurazki kamiseta, sudadera edo hori. Ja erosi eta ja firma baino behar jaetik nator berriz. Ez dugu ekarri hainbat dirurik. Gaurtik igandera bitarte 953 nobedade eta 200 ekitaldi inguru eskaineko ditu Durangoko azokak eta nola ez 11 telebista ere bertan. Izango da landako gunean izan da Xabi Aloberri emailea Bizkaiko Foru Aldundiaren estandean, entzun. Asko dira Durangoko azokan salgai dauden produktuak, horien artean Bizkaiko Foru Aldundiak eta Bizkaiko museoek salgai jartzen dituzten argitalpena. Foru Aldundiak ez dakizuen, baina urtero argitaratzen ditu hainbat liburu eta gainera hainbat motatakoak. Bai, historia, natura, denetari. Begiratzen baldin baduzu herrien monografiak edo historia, iaia 80 edo gehiago daude, hoiekin bakarrik dauzkogu pilo, baina gero denetari da. Eta oso interesgarria, niretzat bentsat. Argitalpenak aukera bikainak dira, Bizkaiko kultura, historia eta paisaia aberatsak ezagutarazteko. Ekarri ditugu erraldoien liburua, Mariz Urbanorena, eta gero daukagu tranbiarena, Arratiako tranbiarena, hori ere oso ondo saldu da, eta gero beste bat Markesa de Mestaier. Nik uste Foru Aldundiak egiten dituen argitalpenak ezaguraztea, ze jendeak ez daki, askotan ikusten dozu hainbat lekutan Foru Aldundiak eginiko gauzak, baina zuk igual agian ez dakizu benetan egiten duela. 100 argitalpen baino gehiago dauzka Bizkaiko Foru Aldundiak, 73 aldiz Bizkaiko museoek eta horietatik 15 nobedadeak dira. 73 bat argitalpen erakusten doguz eta erosileike bertan. Eta horretatik, urten 15 barrikuntza edo nobedadeak direnak. Hemen aipagarriena dela, era guztietako argitalpena daukaguzela batzuk, adibidez Plazentzia Butroiko museotik, eurek argitaltzen dabezen aldizkari bat daukagu, edo beste batzuk askoz be sakontasun gehiagogaz lotutako argitalpenak. Eta gero, daukagu gauza harinagoak edo, adibidez, Itsas Museumetik, atletiken ospakizunen inguruko gabarraren argitalpen bat. Argitalpen horien artean, historia, kultura, folklorea eta historia argazkiak gaude, eta honako helburu hauek dituzte.
helburua beti da bakarra, da daukagun ondare aberatza eta anitza, jentearen gana zabaldu. Gaurko egun batean gaztei eta beste egun guztietan beste erabateko edozen pertsonei. Durangoko azokan egongo dira salgai, abenduaren 8 arte, Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Bizkaiko Museoen estanetan. Ehunka sortzaile ere izango dira Alandako gunean, esaterako umentzako gauzez beterik USB-a sortu du Inigok txapelpunkeko abeslariak. Entzun. Ikasle hon eguna gaur zen nolako esperientzia izaten da zuontzako? Superondo, ganera nik aurten referentzia kaleratu dutena da USB bat umeentzako gauza beterik, ez hau da 3 audiopunt musikatu, 11 bideoklip, 11 kantu, margotzeko bai marrazkiak eta orduan superposik. Eta hemen argazkiak ateratzen umeakaz, sinatzen, beraiek da bizi oso posik bebai, lanak egiten euren eskola eta ikastolan bialtzen dutzie kontixu elkarrizketak eta eitzen, endo dazpio bat elkarrizketa eurentzako eta superposik. Esan bezala, 11 lantaldea Durangoko azokan izango da egun hauetan, eta besteak beste musika zuzenean saioko Koldo Otamendi Kojo lankidearekin izan da Xabi Alo, entzun esandakoari. Asko dira azokan salgai jartzen duten pertsonak, horietako bat musika zuzenean Koldo Otamendi gure lankidea, hemen daukagu. Koldo, Otamendi, eguardion. Eguardion. Ze moduz, zelan doa azoka? Ondo, gaur lehenengo eguna, gazteak etorri dira ikastetxetatik, hurrengo urtetan hemen publikoa izango direnak, erosoleak izango direnak azokara, eta ondo dago ezagutzeko pixkat zer dagoen, eta zer topatuko duten. Izan dugu musika zuzenean estana, ze eskintzen duzu ze jarri duzu salgai? Musika zuzenean estanean jartzen ditugu autoko izpen bidez jaratzen diren diskoak, dira guztia 2024 honetan argitaratuak, eta autoko izpen bidez. Azoka itxaso zabala da, gehien badago pentsatuta disko etxe handi eta argitaletxe entzako, eta orduan talde txikia direnak ez dut erroen errez hemen egotea, eta zentu hortan musika zuzen elkartetik egin dugun saiakera, egin genuen aukera da toki bat hartzea, disko guztioi biltzeko, eta esan bezala 76 disko ekarritu aurten. Eta ze asmoa aurtengo azokan? Gure asmoa hemen egotea da, eta aukera ematea taldei egotea. Salmenta kopuruak alde batera utzita, guretzako garrantzitsua da talde hauek eman egotea. Eta bide batez, topaleku honetan egon, beste jende batekin tartekatu denbora, eta trabeska batzuk hartu, eta pixka bat, gozatu hemengo egunak. Koldo, ondo pasa azokan, aldozunean behintzat, eta eukiko dugu elkarren berri. Eskerrik asko zuei. Eta Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezleak ere hartu du 11aren mikroa gaurko albistegirako, hainbat musikari elkarrezketatzeko aukera izan du gaurkoan. Adi. Hemen gaude Durangoko azokan eta gurekin Azkaiter Pelos taldeko Jon eta Bitor ditugu, bereiek ere disko berri atera dute, zer topa alzagu bertan? Nik uste dut Azkaiter Pelos Unai Azkarateren bizitzako pasarte batzuk, ez? Bera noiz hasi izan, eta gero nik uste dut amodiozko konturen bat badagoela hor tartian sartuta, eta gero pare bat abesti nik uste dut garai hauetan importantia den kontu bat, hau da, nola zaren, zer nolakoa zaren, zer desberdintzen dizun, horrek berdin duela, zu aurrera eta bosta xola besteak, hori da. Zenbat kantu ditu diskoak eta nire izena duen? Azkaiter Pelosen diska berrixak, izena dauka batera egan, eta dauzka 8 kanta. Da disko nahiko motza, baina pixkat danetik aurki dezakegu, eta ezin da zehaztu, musika genero bat pixka dau danetik, gehien bat rocka eta bluesa joten du, baina gero funk estiloko kantu badoa dago, eta hola, pixka danetik daukogu. Esan daiteke, Azkaiter Pelos diskoak disko ikusteko leku hoena zuzeneoka direla, ez? Bai, gaina hor nik uste dut, bakoitza pixka desparpajo hori kentzen dugula eta zuzenian askoz hobeto funtzionatzen dugu, bai. Gero dakau kriston suertia, zetano irakasleak orduan oso ondo ulertzen gaz. Hortaz, bakigu pixkat momentu horrek kontrolatzen, bai. Hoxe hemen, musika zuzenean estandean, Azkaiter Pelosen disko berria.
Musika zuzenean estandean ere, Maialen Ibarraren disko berria daukagu, esku artean du eta hause bere debutekoa da, ez? Hori da, bai, lehenengo EPA. Zer topatu dezakegu bertan? Ba, bueno, 6 abesti osatuta dau, eta da pizkat popero, pizkat pop rock, dekodaz influentzia asko, así que pizkat hortik murgiltzen da. Nire egia zuen Espainetan izena du diskoa, aipatu duzu pop rock giroetan datorrela, noiz grabatu duzu diskoa eta non? Diskoa grabatu zen pasaren urtean Nafarroan The Blue Studio zen, Mondei izan da Martin bere diskosoaren produktorea, eta izan zen, grabatu gendun pasaren urteko udan, eta kaleratu da hori, maiatzean, aurtengo maiatzean. Esan dezakegu diseinu derrean datorrela jantzita, ez? Bai, pentsatu pizkat abestiak nivel, bueno, bastante ona zutela, bai, ja pizkat inguruko abe bai izan barzala landua, eta, bueno, hau da, emaitza azkenan. Imaginatzen du, zure hurrengo asmoak izango dira disko hau zuzenen aurkeztea, ez? Nondik nora ibiliko zara, edo ze asmo daukazu zuzenekoi dagokienean? Bai, ibili gara ja kontzerturen baten zuzenekoetan, eta bagabizia EPA aurkezten zuzenekoetan, eta hurrengoa justo oin gaztea maketa lehiaketan aurkeztu gara, hasi que ia zer pasatzen da horregaz. Hoxe hemen, musika zuzenean estandean, Maialen Ibarraren disko berria. Azokaren lehen egun honi amaiera emateko Xabi Alo dugu pantailaren beste aldean gaurko balorazioarekin. Durangoko azokako lehenengo egun arrakastatsu honek itxi ditu dagoeneko ateak, 1.300 ikasle etorri dira Euskal Herri osoko 50 ikastetxeetatik, ikasle goiza izan dugu gaurkoan, arratsaldean publiko osora egonda zabalik azoka, bihar aldiz gazte estanda izango da hemen Durangon, gitara hau propioa antolatu du azokako horretarako, gauan ere kontzertuak izango dira, eta Hamaika Telebista hemen izango da, zuen ganatzeko. Eta orain bai, Durangoko azokari amaiera emateko plateruen aragoa Zahotxeneara, izan ere Osaba Kimu taldea baitago orain jotzen.
Onaino gaur Durangoko azokaren inguruan jasotakoak gogoratu bihar goizeko 10:30 arratsaldeko 8 arte irekita egongo dela. Aktualitateko bestelako gaiei helduz politika gaietan Euskal Autonomia Erkidegoko 2025 aurrekontuei dagokionez negoziazio prozesua azken txanpan sartu da. Eusko Jaurlaritzako Ogasun eta Finantza Sailak proposamen berri bat aurkeztu dio Bilduri, baina xehetasunak ez dituzte jakinarazi diskrezioz jokatu nahi dutelako. Bi aldeek negoziatzen jarraitzeko asmoa dute. Otxandianok Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak atzo esandakoei erantzun die adieraziz koalizioa asko mugitu dela negoziazioen hasierako posizionamendutik gobernuarengana hurbiltzeko helburuarekin. Hitz horiek egin ditu atzo lehendakariak Bilduri egotzi ostean aurrekontuetan akordiorik egiteko ezintasuna. Otxandianoren ustez lehendakariaren hitzak oso zoritxarrekoak eta leheratuak izan dira eta esan du Jaurlaritzaren txanda dela urratsak egiteko. Bozeramailearen iritziz Jaurlaritzari berari dagokio esatea ea benetan akordiorik nahi duten eta horretarako mugitzeko prest dauden. Desberdintasunak izanik ere azkenetan daudela gogorarazi du Otxandianok aurrekontuen behin betiko bozketa hilaren 20an izango baita. Frantziako gobernua erori da, baina funtzio publikoko langileen haserrea ez da apaldu. Grebara deitu zuten sindikatuek gaurko Guillaume Kasbarian Frantziako funtzio publikoko ministro ohiak iragarri zuen erreforma salatzeko. Zentsura mozioak bertan bera utzi du baina langileak ez dira fida Emmanuel Macron Frantziako presidentearen asmoez eta karrikaratera dira zerbitzu publikoentzat baliabide gehiago eskatzeko. 1600 pertsonak hartu dute parte Baionan egin dute mobilizazioan. Emakume gazteen 60% diskriminatuta sentitu dira eta 24% sexu jazarpena jasan dute saretan. Eusko Jaurlaritzako ongizate gazteria eta erronka demografikoaren sailak txosten bat osatu du gazten errealitatea hobeki ezagutzeko asmoz. Bertan, desberdintasun handiak ikusten dira emakumeen eta gizonen artean. Adi. Nazioartean, Frantzian, Michel Barnierrek lehen ministro izateari utzi dio, izan ere aurrera irten zen atzo Navarrean Parisko Asanblada Nazionalean Fronte Popular berriak aurkezturiko zentsura mozioa. Michel Barnier Frantziako lehen ministroa zentsura mozio baten ondorioz kargutik kendu dute Emmanuel Macron Frantziako presidenteak irailaren 5ean izendatu zuenetik 3 hilabetera. Horrela, Barnier Bigarren Mundu Gerraz geroztiko lehen ministrorik laburrena izan da. Zentsura mozioa Fronte Popular berriak aurkeztu du, eta aldeko 331 botorekin onartu da. Lehen erreakzioak Fronte Popular berritik sortu dira. Frantziako intsumisoak, sozialistek eta ezkerreko beste alderdi batzuek osatutako koaliziotik, hain zuzen ere. Barnierrek gutxiengoan gobernatzen zuen orain arte. Eta aurrekontuak onartzeko zailtasuna ikusita, astelenean Frantziako konstituzioaren 49,3 artikulura jo zuen. Artikulu horrek legeak onartzeko aukera jasotzen du bozketa parlamentarioa saiestuz,
zentsura mozio bat egin behar izatearen truke. Erik Kokerelek berretsi du egungo gobernuak irain egiten diela azken hauteskundetan Biltzar Nazionalean eserleku gehien dituen blokea ezkerra izan zelako. Bestalde, Marie Le Penek bere sektarismoa eta dogmatismoa aurpegiratu dizkio Barnierri. Gobernuak eta Emmanuel Macron presidenteak erdi mailako klasea eta langile klasea zigortzen dituzten kontu publikoak prestatu dituztela, besteak beste zerga igoerekin. Barnierrek ziurtatu duenez, Frantziak errealitate zaila bizi du ekonomiari dagokionez, eta ez da desagertuko zentsura mozio batekin. Biltzar Nazionalean esan duenez, kargu gabetzea bozkatu baino lehen. Agur esateko tonu nabarmenean, bozketa hasteko minutu batzuk falta ziren arren, Barnierrek erantzunkizunez jokatzeko deia egin zuen. Eta gobernua eroriz gero, herrialdeak dituen arriskuez ohartarazi zuen. Macronek beste bilera sorta bat hasi beharko du alderdiekin, krisiari irtenbidea bilatzeko. Lekornu, Bairou edo Retailou dira bere lekua hartzeko hautagaiak. Zinemagintzako eragile bati emango diote 2025ean Donostiako Urrezko Danborra. Hain zuzen, udalak gaur jakinarazi du Moriarty produkzio etxeari emango diotela saria ekoiztetxeak egindako ibilbide luze eta laudatuagatik. Moriarty zinema produkzio etxeak jasoko du 2025ean Donostiako Urrezko Danborra. Egindako ibilbide luze eta laudatu aitortu nahi dio Donostiako udalak Euskal Zinema nazioarteko zinemaren erreferente gisa jarri izanagatik. Donostiako herritarrek proposatutako 98 hautagaitzen artean eztabaidatu dute udal taldeek, eta aho batez erabaki dute saria Moriartyri ematea. Moriarty produkzioak 2001ean Donostia sortutako produkzio etxe zinematografikoa da. Film luzeak, dokumentalak, film laburrak eta telesail bat ekoitzi ditu. Eta nazioartean saritutako Handia Loreak edo La Trinchera Infinita filmak, Cristobal Valenciaga telesail ospetsua edo Lucio dokumentala bezalako proiektu garrantzitsua garatu ditu. Bere ekoizpenetatik lortutako sarien hartan honako hauek nabarmentzen dira. 12 Goya sari eta 31 izendapen, Espainia Oskar sarietan ordezkatzeko 2 hautagaitza, epaimaiaren sari berezia Donostiako nazioarteko zinemaldian, baita zuzendari onenaren zilarrezko maskorra, gidoi onenaren saria eta Fipreski saria ere, film onenaren Forke saria, EFA sari bat, Platino sari bat eta film onenaren San Jordi saria. Urrezko Danborra datorren San Sebastian egunan banatuko da udaletxeko pleno aretoan. Euskarazko film berri baten estreinaldia dugu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako pantaila handietan. Gaurtik aurrera Super Klaus filma ikusgai egongo da Zinema Euskaraz programari esker. Super Klausen pelikula berriko sarrerak lortu ditut! Super Klaus? Super Klaus filma abenduaren 5ean estreinatuko da Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko hainbat aretotan. Zinema Euskaraz programaren eskutik. Publiko orokorrari bideratuta dagoen filma euskarara bikoiztuta ikusi ahal izango dugu. Zine Euskadik sustatutako Zinema Euskaraz programaren barruan aurten ikusiko dugun 10. filma da hau. Bai, noski! Euskal ikus-entzunezkoen sektoreari laguntzeko helburua du Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak bultzatutako programa honek, eta haur zein gazteei zuzendutako pelikulen bikoizketaz arduratzen da. Zinemagintzan euskararen hedapena bultzatzearren. Eta bere jostailu zatarrak egitera behartu gaitu! Buruan kolpe handia hartu ondoren, Santa Clausek Super Klaus film saga ezagun bateko superheroia dela uste du. Horrek kaosa sortzen du Ipar Poloan, eta Fafnir jostailu fabrikatzaile zekenak egoera aprobetxatuko du Santaren lantegiaren kontrola hartzeko. Asmo gaizto horiek desegiteko gai izango diren bakarrak Billy neskato azkar eta ausarta, Karl robota eta Leo elfoa dira. Gabonak berandu izan baino lehen salbatzeko helburuarekin.
Urtebete pasada Euskalgintzaren Kontseiluak Bilboko kaleak betetzeako deia egin zuenetik, egungo egoeraz mintzatu gara Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiarekin. Euskararen nazioarteko egunean egin dugu hitzordua Idurre Eskizabelekin. 2 urte daramatza Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusi eta berarekin Euskararen egoeraz mintzatu gara. Urtebete igaro da Euskalgintzaren Kontseiluak deituta Euskararen aurkako oldarraldia salatzeko Bilboko kaleak bete zituztela. Euskalgintzak indar erakustaldia egin zuen egun horretan. Egun hori oso garrantzitsua zen, hain zuzen ere garbi daukagulako oldarraldi handi bat ari garela bizitzen euskararen normalizazioaren aurka, ezta? Eta horren forma gorena momentu honetan Euskal Herriko parte batean, zehazki autonomi erkidegoan eta Nafarroako parte batean, oldarraldi judiziala da. Orduan guretzako oso garrantzitsua zen egun hori adierazi nahi genulako adostasun sozial handi baten kontrako oldarraldi bat dela gainera. Eta, bueno, egun indartsua izan zen, alde batetik hasi ginelako itxaropen handiarekin, baina galdera handiekin baita ere, ez, gure ikuspegiak, ez, guk ikusten genuen adostasun hori benetan islatuko ote zen Bilboko kaleetan, eta bukatu genuen poz eta unkidura handiz, ikusi genuelako baietz adostasun sozial hori oso handia dela, gainera badagoela esateko gogoa daukala eta indar horrekin bukatu genuen eguna. Eta bereziki aurrera begira lanean jarraitzeko bultzada eta konpromiso handi batekin. Ez nuke esango manifestazioa bera mugarri bat izan denik, ez dut uste dagoenik aurreko bat eta ondorengo bat manifestazioak ezartzen duena. Zer izan zen berezia azaroaren lauan? Nolabait aurreko kezka horri, hainbat faktore soziolinguistiko deskriba genitzake, euskararen estatusaren egoeraren auzia bera erantz geniezaioke, baina nolabait lehen aipatu dudan oldarraldi bat gertatu dela azken urteetan, bereziki oldarraldi juridikoa izan dena autonomia erkidegoan eta Nafarroan, baina oinarrian baita ere badaukana oldarraldi diskurtsibo bat, politiko bat eta mediatiko bat, ezta? Eta horrek lehengoeten edo motelaldi edo geratze edo kezka horri beste handi bat erantzi zion. Orduan ez nuke esango aurreko bat eta ondorengo bat dagoenik, baina behar bada bai manifestazio horrek ezarri zuela mugarri bat berriro ere euskaltzaletasunaren artean batetik, baina bestetik hizkuntz berdintasunaren alde dagoen jendearen artean, esateko adostasuna hor dagoela, asko garela eta batzuetan, ez, hori elkarrekin gauzatzea, gorpuzteak eta ikusteak, arnasa eta begirada berriak ematen dizkigula, ezta? Oldarraldiari berari dagokionez, esate baterako oldarraldi judizialari, bai ekarri du kontzientzia hartze bat, ekarri du esate baterako herrietan aktibatzea halako epaiak eta gertatzen direnean, tokian tokiko erreakzioak, manifestazioaren biharamunean kontseilutik protokolo bat proposatu genuen eta aktibatu da eta erantzun da eta horrek sortzen du, ez, giro bat euskaltzaletasunaren eta euskararen normalizazioaren alde, baina bestetik oldarraldiak oso indartsu segitzen du, ezta? Orduan tentsio horretan gaude eta tentsio horretatik ateratzeko bokazioz eta nolabait irtenbidea euskararen normalizazio eta biziberritzera eramateko gogoz. Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuaren azken hamarkadetako susperraldia moteldu denaren zantzuak agerikoak dira azken urteetan eta horren aurrean Euskalgintzaren Kontseiluak adierazi du euskara eta euskal-hiztunen komunitatea larrialdi linguistikoan dagoela. Lehen da Europako hizkuntz berdintasunaren aldeko sarea, urteko batzarra hemen egin du, Europako 80 elkarte eta hango ordezkariak izan ditugu hementxe, eta han
onartu zen ebazpenetako bat, kontseiluak aurkeztutakoa horixe izan zen, ezta? Adieraztea euskara larrialdi linguistikoan dagoela, euskal hiztun komunitatea hizkuntza larrialdian dagoela. Pixka bat kontseiluan eta kontseilua osatzen dugun eragileen artean gogoeta zen egoera honek izendapen komun bat behar duela, diagnostiko komun bat, hain zuzen ere gauzak ondo izendatzetik, diagnostiko onak egitetik abiatzen delako gero irtenbidea jartzea ere. Larrialdi linguistikoan gaudela esatea asko kostatu zaigu, nahiz eta hartzen badugun azken inkesta soziolinguistikoa, horra agertzen diren datu eta joera askok horixe erakusten diguten. Edo estatusari begira jartzen bagara, oraindik ere Euskal Herriko zati handienean euskara ez da ofiziala, ez dauka nor izatearen gutxieneko aitortzarik. Edo etorkizunera begira jartzen bagara, globalizazio testu inguru honetan erronkak ikaragarriak dira, ezta? Orduan, larrialdian gaudela esateko elementu asko dauzkagu, diodan bezala diagnostiko zuzen bat egitea ezinbestekoa iruditzen zaigu irtenbide egoki bat bilatzen hasteko, baina ez dugu nahi larrialdian geratu. Ez dugu esaten larrialdian gaudenik gustatzen zaigulako, aitzitik ez genuke nahi inola ere larrialdi hau adierazi inoiz, baina esaten dugu, uste dugulako lehendabiziko urratsa dela larrialdiari berari buelta emateko. Nolabait, lehentasunezko, urgentziazko neurriak hartzen hasteko beste noranzko baten jarriko gaituztenak. Eta horregatik, Euskararen egunaren harira plazaratu dugun adierazpenaren leloa eta hemendik aurrera erabili eta zabaldu nahi dugun mezua horixe da. Larrialdian gaudela, baina larrialditik irtetzeko garaiz gaudela. Larrialditik indarraldirako bidea egiten hasteko gonbidapena da egin nahi duguna eta mahai gainean jarri nahi dugun eskaintza. Ikusten dugun gauzetako bat da Euskararen erabilera soziala ahula dela. Gu jarri nahi dugu begia hori zergatik gertatzen den, eta uste dugu hor egiturazko arazo batzuk daudela. Esate baterako, Iñaki Jurrebaso soziolinguistaren tesiak, azken boladan hain gora aipatua izan denak, oso ondo deskribatzen du hori guztia demolinguistikari lotuta, ez? Bere ondorioa da, Euskal Herri osoa aintzate harturik Euskara zerdaretan baino errazago aritzen garenok 8% baino ez garela. Eta aldiz, erabilera 17% pasatxokoa. Beraz, aukera dugun ia guztietan, erosotasun gutxieneko ematen zaigun guztietan erabili egiten dugula Euskara. Beraz, bestelako arazo batzuk ikusten ditugu egiturazkoak, hau da, ezagutza arin horretatik sakonago edo euskararen benetako jabetza izatera pasatzerako arazo edo ezintasuna, ezta? Hau da, egiturazko arazoak daude erabilera apal horren oinarrian, eta hoiei egin nahi diegu azpimarra, eta dei egin nahi dugu hoiek zuzentzeko politika publiko sendoak behar direla. Historian zehar hainbatetan egonda euskara kinkalarrian, eta aspaldiekin bezala, egoera iraultzeko esperantza egon badago oraindik. Bai, ez da aurreneko aldia Euskaldunon komunitateak geure burua kinka honetan ikusten duguna, ez da? Esate baterako aurreneko Euskararen egun hartara bagoaz, duela 75 urteko egun hartara, garai hartako adierazpena hasten zen, esanez, eri gaizki dago Euskara ilurren ez esatearren, ez da? Holako deskripzio ia apokaliptiko batetik. Baina, Euskaldunon eta euskaltzaleen komunitateak asmatu zuen egoera hartan, susperraldi bat osatzen, Euskara noranaiko egiten eta 21. mende honen 2. hamarkadaraino bizirik ekartzen. Horregatik sinetsita gaude, ez dela hau egiten dugun lehen aldia, eta garaiz gaudela, pres gaudela, benetako neurriak hartuz gero, benetan indartsu arituz gero, ez beste 75, baizik eta beste bizitza luze oparo bat emateko Euskarari eta Euskaldunon komunitateari. Egoera horren aurrean, denon lana da indarraldi horretan indarre egitea.
Gure esku gauza asko dauzkagu egiteko, esate baterako, momentu honetan gu egiten ari garena, elkarrekin euskaraz egin. Eta euskaraz egin, euskaraz egitea erraztu bestei, ezta? Euskal kultur unibertsoan murgildu, hizkuntza eskubideak zapaltzen dizkigutenean euskararen telefonora edo behatokira jo. Egunerokoan euskaraz gure lan eremuetan euskara edadadin saiatu, norbanako esku egiteko asko daude, baina egia da, honek guztiak eskatzen duela baita arnaz kolektibo bat, taldean izango garela, komunitatean izango garela. Eta alde horretatik ere badauzkagu egitekoak, esate baterako, eta lehen aipatzen duenaren uberan, laizter hasiko da Durangoko azoka, eta hor kulturreko sistema oso bat elikatzeko aukera daukagu beste askorekin batera, edo Durangoko azokako testu inguruan bertan, abenduaren 7an Euskal Herrian euskarazek antolatutako manifestazioa dago, hor ere badago atxikimendu bat azaltzeko aukera. Euskaraldia dator udaberrian, hor ere izango dugu elkarrekin eta komunitatean eragiteko aukera. Eta bai, datorren abendurako kontseiluak nahi du mobilizazio sozial erraldoi bat aurrera eraman, nolabait larrialditik indarraldirako bide hori markatzeko, uste dugulako garrantzitsua dela. Norbanako on ekimena, baina norbanako ok elkarren babesean komunitatean jostea eta aritzea. Eta edabideok ere badugu afera honetan, zereginik. Ohartzea eta nolabait eragile politikoei eskatzen diegun gauza bera, nik uste eskatuko nizuekela edabidei. Ulertzea larrialdi linguistikoa diogunean ari garela esaten lehen mailako auzi politiko batez ari garela, ezta? Eta normalean edabideen egitekoa izaten da, guztien interesekoak diren gaiak, alik eta ondoen tratatu, interes orokorreko ondorioak izan ditzaten. Alakoxe seriotasunez eta alakoxe oihartzunez jorratzea gai hau uste dutela edabidek egin dezakezuen ekarpena eta euskaraz jakina. Iritsi gara amaierara, Euskal Herrian euskarazek manifestazio nazionala deitu du etzi abenduaren 7an gaia hitz egiteko Sugoi Etxarri eta Aintza Gurrutxagakidekin eginiko soldasaldia dator. Orain gogoratu, bihar ere zuzenean izango garela eguerdiko ordu bietan Durangoko azokaren nondik norakoak ezagutarazten ongi izan eta bihar arte. Hizkuntza larrialdiari aurre egiteko manifestazioa antolatu du Durangon abenduaren 7an Euskal Herrian euskaraz herri mugimenduak. Egingo dituzten aldarrien inguruan hitz egiteko gurekin ditugu Aintza Gurrutxaga eta Sugoi Etxarri koordinatzaileak. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei ere gurean izatearren, duela 45 urte Durangoko azokan jende aurrean aurkeztu zen elkarte euskaltzalea dan zuena. Beraz, ez da kasualitatea oraingoan mobilizazio nazionala azokarekin bat ere egitea, ez da? Bai, egia da, ez dela aurrenengo aldia Durangoko azokan Euskal Herrian euskarazek manifestazioa egiten dula. Oain dela 3 urte gintzan azkenekoz baitare azokan testu inguru hori baliatuz manifestazioa. Eta beraz, 3 urten ondoren aurten berreskuratu dugu hitzordu hori. Bai, eta gero sorreran, Euskal Herrian euskaraz duela 45 urte sortu zen, baina sorreran bere buruari jarri zen helburu bat, Euskal Herria euskalduna lortzea. Pauso asko eman dira, norabide hortan, baina, oraindik asko dugu egiteko. Eta, gero sakonduko dugu pixkat larrialdi linguistikoan ideian eta, baina, ikusten dugu beharrezkoa dela beste bultzada berri bat ematea euskeran aldeko borrokari eta mugimenduari eta, kontestu hortan baita. Bai, esan bezala gainera, 45 urte daramatzazue Euskal Herriera bat euskalduntzera bidean lanean, euskararik gabe, Euskal Herririk ez lelopean ekin zion bideari mugimenduak, gaur egun herri mugimenduaren helburu nagusiak bere horretan diraute?
Bai, guztiz, esan dugun bezala, oraindik pila dago egiteko, orain dela gutxi Iñaki Urrebasok egin du pixkatez, Goitiberako analizia, euskararen egoeraren ingurukoa, eta ondorioa garbia da. Euskara ez dago egoera osasuntsu batean, euskara oraindik diglosia egoera larrian dago, eta horrek esan nahi du, euskaraz bizitzeko aukera hori erreala izateko pila falta zaigula eta asko borrokatu behar dugula oraindik horta iristeko. Euskal Herriko hizkuntzen arteko harremana gatazkatsua izan da historikoki eta bada gaur egun ere elebitasunean bizi gara Euskal Herrian, nola ulertzen duzue elebitasun hau? Bueno, zugoik aipatu ez, diglosia egoera batean gaudela, hemen Ipar Euskal Herrian hizkuntza frantsesa da gailentzean hegemonia dakanak edo inposatzean hizkuntza, eta Euskal Herrian espainola. Eta euskara orduan dago diglosia egoera batean gaude, non bi estatu daude hizkuntza hegemoniko batzukin eta horiek zapaltzen gaituztena. Eta beraz hori da, elebitasun orekatua askotan aipatzen da, baina elebitasun orekatua berez ez da ideia faltsu bada. Elebitasun orekatuan gizarte batek ezin du bi hizkuntza bat beti gailenduko zaio beste bati, eta hori gaur egun ikuste dugu hemen Euskal Herrian, eta beraz, pixkat hori da. Bai, eta gero baita ere, aipatu beharra ez, momentu honetan ez dagoela Euskaldun elebakarrik, eta hizkuntza batek bere biziraupenerako lurralde bat non guztiz euskaraz funtzionatzen duen beharra du, eta hori ikusi da historian zehar eta munduko txoko desberdinetan. Eta beraz, ez gaudela egoera orekatu batean eta oso urrun gaudela hortatik ez. Guk uste dugu elebitasun hori badela modu bat baita ere diglosia egoera hori edo hizkuntzen arteko desoreka hori mantentzeko eta iraunarazteko, orduan uste dugu baita ere hori zalantzan jarri behar dugula, kritikatu behar dugula eta aldarrikatu behar dugula Euskal Herrin euskeraz bizitzeko eskubidea eta nagusitasunez euskeraz bizi behar garela edo egoera hortara iritsi behar garela. Beraz, ezin dugu diglosia hori ulertu lurraldetasunaren egoera ere ulertu gabe. Euskal Herrian euskarazentzat hizkuntzen arteko harreman gatazkatsua bizi gara, gazte izan da ere borroka egin behar dugula uste duzue? Zalantzai gabe, borroka azken finean testu inguruak aldatzea, borroka molde berriak sortu behar dira, eta belaunaldi berriok hortan horri espadio hueltzen, horrek euki lezaken arriskua da, borroka horrek ez jarraitzeko eta horretan gehatzeko, eta noski baietz Euskaren aldeko borrokande gaztiak implikatu beharra dago, gazteak implikatuta gaude. Hori Euskal Herrian euskaraz gain, gazte euskaltzaleen sarea ere hor dabil, baita ere euskaran kontzientzia hori zabaltzen gaztean artean. Eta, alare gazteta ezin da mugatu borroka hau, nik uste gaztiaz gain gizarte osoak eman berdula beria borroka honetan de bai, beste borroka askotan bezala. Eta gero, belaunaldi bezala ustut importantea dela, jaso dugu azkenan borroka baten emaitza, eta eskolan gutako gehienak edo parte importante bat euskaraz ikasi dugu, baldintza minimo batzuk ikusi ditugu, eta horrek ekartzen duna da neurri baten sentsazio ukitza egina dagoela, eta euskeran egoera salbatuta dagoela, euskaraz bizitza posible da, eta oso urruti gaude hortatik. Orduan, ustut, belaunaldi bezala baita ere, hartu behar duela kontzientzia zergatik iritsi garen puntu ontaraino, zenbat falta den euskalduntzeko eta benetan gure burutik hasita ez, eta kale eta saretara eta espazio desberdin guztitara euskaraz bizitzeko eskubide hori zabaltzeko eta aukera hori zabaltzeko, eta orduan, ustut hori ere tokatzen zaigula gazte bezala.
Bai, gazteak aipatu ditut gehien bat belaunaldi berriei tiraka, izan ere hasian aipatu bezala duela 45 urte hasi zen herri mugimendua da Euskal Herrian euskaraz, baina aurpegi berriak ditu orain zuen mugimenduak, zuek zarete aurpegi berri horien erakusle, eta Euskal Herrian gazteek ere mobilizatzeko plataforma bat ere sortu duzue, borroka egiteko moldeak ere aldatu dira. Konta eguztu pixkat gehiago Euskal Herrian gazteok nola egin dezakegun borroka? Bueno, hor, gu badugu hor pixkat atzetik harreman sare bat, ez? Unibertsitateetako euskal taldeekin harreman estuan gaude, Gazte Euskaltzaren sareekin, ni Gazte Euskaltzaren sareko parte naiz ere. Orduan, hor harreman horietatik nik uste dut ari garela diskurtsoak eta plantamenduak eguneratzen, ari garela borroka molde berriak pentsatzen eta martxan jartzen, horren adibidea da adibidez gaztealdia, ez, dinamika, eta orain beste kanpaina bat abiatu da baita ere Euskaraz biziko garen belaunaldia gara, eta pixkat, ari gara astintzen, beiti gora, ez, ze azkenan berria gara, Euskaren aldeko mugimendua oso adinez oso heldua zen, orain dela gutxi arte, eta orain ari gara sartzen, eta horre erronka badugu guzti honi buelta bat emateko eta Euskaren borroka gaztetzeko baita. Bai, eta hori pixkat Euskal Gintzan ikusten oroar badagoela belaunaldi aldaketa bat, badaudela aldaketa batzuk eman diala, eta horrek ate batzuk edo aukera berri batzuk irekitze ditula, batez ere, gaur egungo testuinguruta egokitzeko baita ere euskaran aldeko borroka hau. Gaur egungo testuingurua aipatuta, konta eguzue, nola ikusten duzu euskararen egoera? Bueno, egia da, sentsazio eduki dugula ez urtetan zehar, aurrera agindu azela, euskaran egoera hoberantzi joala, eta egia da, bilakaera positiboa izan duela ez, borroka asko hori esker, eta borroka asko eta egitura asko sortzen herri mugimendutik eta euskalgintzatik, lortu da egoera bilakaera positibo bat, baina egia da azkeneko urte luzetan, 10-15 urtetan, estankamendu bat edo ikusten dela. Orduan, gaude estankamendu baten, eta gaina estankamendu horren barruan, azkeneko urteetan ikusi dugu oldarraldi bat edo erasoaldi bat bizitzen hasi garela, ez? Lehenagotik zeuden mehatxu edo zeuden kontrako indarrek, oain indarra handiago zitzen dute, eta ja lortuta genuen hori atzera botatzen saiatzen ari dira, ez? Diskurtso politikoen aldetik, mediatikoki ere gerozta euskeran kontrako diskurtso gehiago zabalduz, eta epaiketetatik, ez? Epaitegietatik. Orduan, uste dugu oldarraldi horren aurrean bi bide dauzkagula, edo gure helburuak eta aspirazioak gutxitu eta murrizten joan, ez? Eta horrek eramago gaitu estankamendu hori luzatu edo atzerakada batera, edo oldarraldi hori probestu, benetan kontzientzia bat hartzeko, eta horri aurre eginez bizitzeko, biziberritzeko euskaren aldeko borroka eta mugimendua. Orduan guk bigarren horri arroaldia deitzen diogu, eta guk hortara deitzen dugu, ez? Euskalduna deitzitugu arroaldi hortara. Oldarraldi guzti honen aurrean, beraz, arroaldira egiteko deia egiten duzue? Bai, hori da, azken finean zugoik aipatu du, ez? Indar guztiak edo, indar asko dazkau aurka, hor dago globalizazioa, hizkuntza gutxitu ororen kontra da biena, eta hor oso garrantzitsua da kontzientzia hori hartzea eta aktibazio hori, eta oldarraldi honen edo aurkako indar hauen aurrian kolektiboki indartzia, saretzia eta horri erantzun indartsu bat ematia. Erantzun horren erakusle izango da abenduan egingo den manifestazioa, Durangon egingo den manifestazioa? Bai, hori da. Azkenan, pixkat hemen larrialdi linguistikoa ez, aipatu da, ikusi delako irizpide desberdin batzuk betetzen ari direla, ez, kezka sortzen ari direnak, eta euskalgintza osoa batzen gaitu ideia horrek, ez, larrialdi linguistikoan gaudela, eta euskalgintzaen kontseilua hori lantzen ari da, ez, hori ezaugarritzen eta argudiatzen eta bar.
gu horren parte garen einean, baitare, ideia horren kontzientzian lagundu nahi dugu, eta gainera uste dugu, Euskal Herrian euskarazetik, argi dugu, larrialdi linguistiko horren irtenbidea benetan, badela, gure hizkuntzarentzako estatu bat sortzea, Euskararen Errepublika deitzen duguna. Hau da, uste dugu, independentzia beharrezkoa dugula, benetan euskaraz biziko bagara, eta hori mugimendu desberdinen artean egin behar dugula, borroka desberdinen baturatik etorriko dela, baina horren kontzientzia hartu beharra dugula, gure larritasun horren aurrean irtenbidea hortik joango dela. Eta bai, bada modu bat Durangoko mani nazional hori oldarraldi horri erantzun bat emateko, baino baita ere independentzian aldarrikapen hori kalera ateratzeko, indartzeko eta horren kontzientzia hartzeko. Hori, azken finean larrialdi linguistiko honen aurrian hori, zugoik aipatu du euskalgintzak oroar diagnostiko horretan edo egoera horretan bat ite deula, eta pixkat hori gainditzeko, eta kontseilua ere badabil horretan, hori gainditzeko proposamen bat iteko, eta guk zentzu hortan argi dakau eraikitzen hasi berdela Euskaren Errepublika hori, independentzirako bide hori iten hasi berdeula, eta horretan indarra jarri. Euskalgintza kontseilua aipatu duzuela, urte hontan irakurri ditugu hainbat albiste nola Euskararen kontrako oldarraldi judiziala kaleetan eta izaten ari den, saretu egin zarete, hitz egin duzu beste hainbat erakunderekin, eta diagnostiko berera heldu zarete? Bai, diagnostiko berera baino, badugula adostasunezko oinarri bat, diagnostiko partekatu bat, batuz aldaturen bidetik eta ari da egiten, momentuz, baina larrialdi linguistikoaren, egoera hortan gaudenaren adostasun bat badugu, egoera larria dela eta gure hizkuntza alarmak piztu behar ditugula, gure hizkuntzan bizi berritze prozesuan inguruan, hortan badugu adostasuna. Eta gero nik gehituko nuke beste kontu bat oldarraldian ingurun, oldarraldia ez dela fenomeno isolatu bat ulertu behar duguna euskararen ardatzean bakarri, baizik eta dela mundu mailan ematen arien olatu erreakzionarioaren, gorakada erreakzionarioaren variante edo adar bat gehiago ikusten ari gara nola lortu diren eskubide desberdinen konkista horietan atzerakada plantatzen ari diren sektore desberdinak, eta ustut seinalatu eta salatzea tokatzen zaigula, momentu honetan oldarraldiaren eragile diren, Euskararen kontrako oldarraldiaren eragile diren horiek, ari direla baitare olatu erreakzionario hori indartzen, eta kasu honetan baditugu bere burua ezkertzat duten alderdiak, eta sindikatuak. Orduan, ustut hori ere seinalatzea dagokigula. Badira, normaltasunera eramaten ari diren hainbat ideia agian ezkerrera ere iristen ari diren ideia agian eskuinekoak direnak. Bai, eta oldarraldi hori ukatzea azken finean, oldarraldi hori hor dago, atzera pauso batzuk orain arte lortu dian eskubide batzutan edo lortu dian neurri batzutan atzera pauso batzuk eragiten dabiltza, eta oldarraldi hori ukatzea da realitateai bizkarrematia eta ez litzake izango realista. Agustia kontuan izan da, beraz, bi erronka nagusi dituzue, Euskal Herrian euskaraz bera mugimendua bera indartzea eta bestetik oldarraldi guztionei aurre egitea. Bai, nik uste dut momentu honetan beharrezkoa dela kaleak hartzea, euskaran aldeko borroka kalean ere egin behar da, momentu honetan tokatzen da erantzun sozial potente bat ematea, eta bide hortan baita ere kontzientzia hartzea, gure hizkuntza ez dagoela egoera honean, de hecho, egoera kezkagarrian gaudela, eta frogatzea benetan kalean eta espazio guztietan, baina kalean ere bai, horren aurren badagola herri bat, badagola indar bat guzti horri erantzuteko, eta benetan euskaraz bizitzeko autu hori eta Euskal Herri Euskalduna eraikitzeko autu hori
aurrera emango duena, ez? Eta mugimendu hori irudikatuko dugu abenduaren 7an Durangon, eta baitaren modu bat erantzuteko gure hizkuntza eta gure herria erasotzen nahi dien hoiei, ez? Bai, eta pixkat gatazka egoera hau, edo zapalkuntza egoera hau ikusarazteko, ez? Kalea atea, eta benetan euskaldunok euskaraz bizitzeko dakagun ezintasuna eta jartze zaizkigun zailtasun horiedanak salatzeko eta ikusarazteko. Indar erakustaldi bat izango da, aldarrikapen eguna ere beraz abenduaren 7 Durangoko azokan egingo duzuen manifestazioa, bada herritarrei esan nahiko zenieken mezurik? Bai, hori, pixkat esan dugunen aritik, badela momentua kalerateratzeko, euskaldun izateaz arrotzeko, eta konplejuak pixka gainetik kenduz, gure herrin, gure hizkuntzan bizitzeko eskubide hori aurrera eramateko ekimen bat eta determinazio bat dugula adierazteko, ez? Eta neurri hortan, norabide hortan, abendu 7ko hitzordua oso garrantzitsua dela, Durangon egon barra dugula euskaltzale guztiok, hori, azkenean Euskal Herri Euskalduna posible dela sinisten dugulako, eta hori Euskararen Errepublikan bidetik egingo dugula badakigulako edo,